preso eta atzerrian daudenak, asko marte ditut, erekin asko gogatzen naiz. Erentzako nire agurra, nire atxikimentua eta nire maitasuna. Egunon guztioi, gaurko honetan lehenik eta behin gure agurra eta ongi etorririk beroena Jose Luis Elkorori, askatasuna erabat berreskuratzen duen egun honetan, baina aldi berean mantentzea eta egitea gure salaketa gaixorik dauden presoek pairatzen duten egoera ankerraz. Izan ere, sortutik ikusten duguna da, azkenengo urteotan modu orokorrean presoen egoerak okerrera, nabarmen okerrera egin duela, naiz eta etaren 2011ko erabakia egon ikusten duguna da, Estatu Espainolak erabaki duela egoera muturtzea, bai irakurketa politikoari dagokionez, baita ere preso politikoi ezartzen zaien espetxe politikari dagokionez, sakabanaketak, isolamenduak eta gaixorik dauden presoek pairatzen dituzten baldintza larriek okerrera egin dute gure ustez azkenengo urteotan. Hori gartzeleta, baina gartzeletik kanpo ere nabarmen handitu da presoi sustengo, bai juridiko, bai politiko, bai soziala ematen dieten pertsonei edo pertsonen multzoren kontrako errepresio bortitza. Gure ustez modu argi batean presoen gaiak konponbidea behar du, konponbide prozesu orokor batean, eta noski, besteak beste, baina noski, bakeak behar du gaixorik dauden presoen egoera behingoz konpontzea. Horregatik berriz ere egiten diogu gizarteari deia mobilizatzen jarraitzeko eta mobilizazioak handitzeko presoen eskubideen inguruan beraien etxerako bide horretan.